Pasaden urteko urrian protokoloaren berrikuspen parte hartzailearekin hasi ginen. Horretan besteak beste parte hartu dute mugimendu feminista, Peinen Federazioa, Zermin, auzoetako talde feministak, berdintasun teknikariak eta hainbat talde eta pertsonak modu individualean, eta berrikuspen hau 3 arlotan lantzen ari gara. Batetik protokolaren berrikuspen hori, historia eta prozesuaren garapenaren analizi zehatza egin nahi izan dugu. Fasea guretzako ezinbestekoa da jakiteko nondik gatozen, zein izan den evoluzioa eta nora jun nahi dugun. Ikerketa parte hartzailea, adituez osaturiko hausnarketa taldeen bitartez, pertsona espezializatuak, kolektiboak eta parte hartu izan dute. Protokoloa bere osotasunean berrikusten ari gara, ahuleziak eta indarrak bereiztuz eta hainbat gaiak landuz ere. Lehenengo protokoloarekin egin genuen bezala, honetan ere, berrikuspen honetan, prozesua eta elkarlana dira guretzako ardatz nagusiak eta garrantzitsuena. Protokoloak bere ibilbidea jarraitzen du eta naiz eta 2025 honetan protokolo berri honekin ezin kontatu, orain arte egin dugun aldaketa batzuk eta zenbat gauza argi utzi nahi ditugu eta zuekin partekatu ere. Lehenik eta behin gogoratzea indarkeria sexistaren kontrako plataformak protokolo honen koordinazioaren ardura duela eta horrela izaten jarraituko du. Gaur egun mugimendu feministaren borrokari esker badira eta baditugu Nafarroan eta Iruñan bereziki profesionalak hartatutako arreta eta laguntzarako baliabide publikoak. Honi gehitu behar zaio ere Iruñeko udalak baditula Sanferminetarako baliabide propioak eta aipatu behar da ere 24 ordu zabalik dagoen Ziaiz zerbitzua, sexu indarkeriaren arreta integralerako zentroa pasadan urtetik zabalik dagoela. Esatea ere, era berean dekalogo bat sortuko dugu eta banatuko dugu, edatuko da sareen bidez, non azalduko dugun zer egin behar dugun edo nola jokatu behar dugun eraso sexista baten aurrean gaudenean, eta esatea ere beste urteetan bezala eta oraindik erreflexio guztia egina ez dagoenez, udalarekin koordinazioa mantenduko dugula. Bukatzeko, deia zabaltzen diegu emakumeei espazio publikoa okupatzeari, Sanferminetaz gozatzeari, nahi duten moduan eta nahi dutenarekin, Sanferminak ere gureak direlako.